Antonio Carmona, Gorka Ireizoz eta Ander Alaña. Duela bederatzi urte gaur egun Eibarrek amesten duena lortzeko zorian izan ziren. Mendilibarren gidaritzapean atze punta zikutu zuten zerua. Azken jardunaldian sariri gabe geratu ziren, baina arro pasiatu ziren autobus gainean Eibarko kaletatik gainerako taldekideekin batera. Aurten ametsa gauzatzeko bidean da talde armagina. Beraz, nik uste dut momentu hontan favoritoena osateko nik uste dut Eibar dela. Iruren ustetan ez dago alde nabarmenik orduko eta egungo Eibarren artean. Eibarren filosofiak berdin jarraitzen du orduan Mendilibarrekin, Gaizka Garitanorekin gaur egun, enbor bereko ezpalak. Eibarren filosofia beti berdina da, beraz horrekin lortu dute egoera honetan egotea, orduan ilusio hori barrenean dago. Lehen helburua lortuta hemendik aurrera Eibarko jokalariei disfrutatzeko garai heldu zaiela diote hirurek eta ez dute uste inolako esku beltzik izango denik talde armagina igo ez dadin. Eibar bere lanekin irabazi du errespetu hori da nik uste hemendik aurrera horrela jarraituko duela ezta. Onaino iritsi da bere merituekin, bere partiduak irabazita eta badakite egiten duten lana onaino ekarri dituela eta horrela jarraitu behar dutela. Historiak beste aukera bat eman dio Eibarri, gure hiru protagonista kate joka geratu ziren, baina oraingoan talde armaginak igotzea lor dezake.